osakidetzan dakaten esperientzia edo bizipena da zerbait ulergaitza dela. Gazteleraz hitz egiten duen pertsona bat agertu daiteke osakidetzara eta hartatu izango da inongo arazorik gaude. Aldiz, euskaldun bat joan gaitezke osakidetzara eta aurkitu gaitezke seguratak ez dakila euskaraz, momentuan dagoen erizainak ez dakila euskaraz eta egon berdegula zai beste erizain baten zai, medikuekin ere berdin, eta Getaiko ambulategian horrelakoak bizitzen ditugu, Zarauzko ambulategian ere bai, Donostian eta osakidetzako leku guztitan. Umiakin pediatrena jun eta bertan zeon medikuek etzekila euskeraz. Oan dela astebete nire kabezerako medikuena jun eta egunon ere esaten etzekin bertan zeon medikua. Larrialditara Zarauzko ambulategira jun eta más de lo mismo. Pediatra ez da Getaian euskalduna, herri euskalduna da, arnazgune bat. Ez da euskalduna, ordan irtenbideetako bat da, ematen dizuten irtenbidea da Zumaira jutia. Nei gertatu zaiz Zarauzko zera espezialistena jun, hankeko mobida batekin, noski, zuaz mediko batena, minekin zuaz. Aurrenengo harretan, eramaten duzu, erderaz atenditzen dizu, zuk ere erderaz hitz egiten diozu. Bigarren bueltako eskatzen duzu, mesedez, hautzan euskeraz dakin medikuena espezialisten aldatzeko, eta esaten dizute ez dagoela euskaldunik.